Pausu hau saltoak besterik ez dira. Hasteko salto bat emango dugu. Gero, 3 salto jarraian emango ditugu. Eta bukatzeko azkenengo salto bat. Modu honetan geldituko zen. 1, 2, 3, 1. Beste behin, prest. 1, 2, 3, 1. Musikarekin honela izango zen. 1, 2, 3. Musikarekin beste behin, 1, 2, 3.